ilusio handiz gatoz, ilusio handiz maiatzaren 24an ospatuko diren udal hauteskundeetan Tolosan EAJ-PNVk aurkeztuko duen zerrendaren agerpen publikoa egingo degulako gaur. Talde hau gizon eta emakumez osatuta dago. Badago hemen esperientzia, baina badago baita ere berrikuntza. Badaude noski alderdikideak, baina baita ere badaude independenteak. Baina zerbait baldin badago talde hontan da Tolosarekin konprometituta dauden herritarrak. Talde honek ideia eta proiektu berriak aurkeztuko ditu, baina ez ditu aurkeztuko edozein eratara. Beren oinarria balore batzuk izango dira, eta balore horiek izango dira gardentasuna, izango da hurbiltasuna, eta izango da lana eta baita ere personenganako konpromezua eta batez ere errespetoa. Azken finean, inposiziorik gabeko proiektu ireki, demokratiko eta abertzalea aurkeztuko dugu. Badakizute azken hilabete luze hauetan, aurrera eramaten ari giren partaidetza prozesu horretan, ekarpin asko jasotzen ari gara, oraindik ere jasotzen ari gara, badira ja dagoeneko 550 baina gehiago. Egiten gara herriko eragileekin bilerak partekatzen ideiak industriaren inguruan, kirolaren inguruan, kulturaren inguruan, gizarte politikaren inguruan, azken finen Tolosa osatzen dugun dinamika guzti horren inguruan, eta guzti horrekin batera proiektu itxaropentsu bat aurkeztuko dugu. Gure leloa Tolosa haziarazi da. Tolosa haziarazi, pentsatzen degulako urte hauetan galdutako dana berreskuratzeko garaia iritsi dela. Gaur egun ez dago proiektu berririk, egun udaletxean gobernu taldeak aurreko legealdian landutako proiektuak garatu egin ditu, baina ez ditu proiektu berriak mahai gaineratu. Eta horregatik esaten dugu Tolosa geldirik dagoela. Eta Tolosak galdu egin duela garai bateko indarra eta eraginkortasuna. Horregatik da importantea gaur aurkezten dugun talde hau proaktiboa izango delako eta ez duelako EH Bilduk jokatu duen inertzia horrekin jokatuko. Aurreratzen dizuet talde honen lehentasuna izango dela ekonomiaren sustapena eta enplegua baita ere, tokiko industrian, Tolosako merkataritzan eta hosteleritzan, eta baita ere enpleguaren sorreran. Gazteek ere izan dezaten aukera gehiago enplegua eta etxebizitza alorrean. Eta gu azken finean gobernatzera gatoz, herritar askok espero duten aldaketa errealitate egin nahi dugu, Tolosa hizki handiz idatzi nahi dugu, herritar askoren itxaropenak ernarazi nahi ditugu, azken finean Tolosak garai batean izandako indarra, eraginkortasuna eta garrantzia berreskuratu nahi dugu Tolosa bere lekuan kokatu nahi dugulako.